Ez du orain kazetaria zara, baina lanean lehendabiziko pausoak Tolosako euskaltegian eman zenituen, ezta? Bai, lehendizi gau eskolan. Orduan, euskaltegiak zeuden horretik udal euskaltegiak esmatuta, gau eskolan ginen, Tolosako eskolan, da gero udal euskaltegia uste dut, 82an sortu zenean, gero jarri zioten aitzoli zena. Sortu zenean, han lanean. Okeraz balin bano, zuen aitarekin eta zuen amarekin. Gure aita eta ama ere inguruan ziren. Ez gara etorri kontu partikularrak itzaita. Zuen aitarekin eta zuen amarekin. Hala tokatu zen. Gero, egineko zuzenaria joan zen euskaltegira, esan ez egunkarirako kolaboratzaileak eta behar zituztela, eta horrela hasi zinen zu? Bai, nire hurbilpena nik ez duen sekulan pensatu kazetaritzan jardungo nuenik, baina egineko zuzendaria baino zehatzago esan da etorri zen Salvador Garmendia eginek orduan argitaratzen zuen euskarazko gehigarriaren ardura du. Salvador Garmendia, euskaltzale fina beha zalako. Eta hura etorri zen galdezka, nahi zitutzela kolaboratzaileek eta, polita izan ziteken. Kaso honetan ere zure aitarekin, zuen Xabiar aitarekin elkarrekin idatzen geritu nahi bat pieza. Eta oso ondo, nik ala ere hori indare, ez duen segulan pensatu, jardungo nuenik komunikabidetan, gero etorri zen kasualidadez. Eta gero, 83an Juan Mari Torrealdaik deitu zizun, eta orduan hasi zinen Euskaldunon egunkarian. Bai, ni euskaltegin hau nintzen 27 bitarten, 27 behatzira etorrintzen etxuen talanea. Gero, por cierto, ETV-ko irudiaketan ere aliasekin eta ondo aztertuko ditugu egon lasai. Ez baditu ikusten igual hori. Baina, 28an bueltatu nintzen euskaltegira, baina Asier Etxeberria ditutzean, hemen deutzia ere kuina txikia sartzen, Asier zoden lekuan bezarka handi bat, nik telebistan ikasitakoa zurekin ikasi dut eta sekulako pazientzia izan zuen. Da honen etorrintzen Asierrekin, egin nuen Babel programa egin genuen, eta euskalteginen bitarten, baina gero ja ere bat utzen nuen euskaltegia. Eskatu nuen esentzia udaletxen, baina zieten eman da esantzian orduko alkateak. Horre beste gustatzen bat zizu telebista, zoaz telebista. Torritzen telebistara, telebistan negoela ditu ziaten Juan Marik eta Iñaki Uriak ditu ziaten 83an Zumala biltzen, eta orduan zuzendari izateko. Eta, joan nintzen zuzendari bekario, joan nintzen. Aldi berean, ez da? Neuskanan, ordura arte euskal kazetaritzaren behi sakratuak neuzkanan. Haiek zuzendu behar. Eta nik gaiana etorren estilnotako programa batetik, zuzentzetik, eta beste informazio hori da, informazio bat, eta titular batek gauzat esan lezake, beste bat, titular hau ez zailo gustatuari, ez zailo gustatu besteari, eta orduan jardun nuen urte eta piko bekario lanetan, eta isil xamar, nire kasuan zaila da, baina isil xamar. Zu Tolosara zara, Martxelo? Bai, gauzatzuk ezin dire bitatu, eta hori da horietako bat. Bueno, baina ala ere Tolosan zizara. Zama bat hori. Tolosan jarraitzen duzu. Horren, asartuko zeta elkate horren, baina, Zer da zuretzako Tolosa, Martxelo? Ni bitzi naizen herria. Herri oso politia, tamaina politia du, zerbitzu aldetik ere oso ondo osatuta da, horrituta da zerbitzukin. Eta askotan galdetzen di jendea, baina zara bizi hiriburuan, ez dakit, ematen du zuzendari batek hiriburuan bizi behar du, ez? Zara bizi hiriburuan, ni Tolosan oso ondo bizi naiz. Ez dakit, dauzka komunikazio ona dauzka, eta herritik ez sekulan somatu ni herritik bialtzeko asmorik, orduan... Egia da, politika pasioz bizi duzuzu. Edo ez? Konfunditu da gaudera bat? Nik pasio gauza gutxikin jartzen dut, pasio lan. Zure kristasunetik asko jarraitzen duzu. Asko gustatzen zait, eta gainera naho begiraleku privilegiatu baten, politikari begiratzeko, komunikabideatean, gainera komunikabaten zuzendari lanetan, eta oso talaia politia begiratzeko politika batzela, ekonomia eta beste gauza batzu, baina bai, gustatzen zait. Eragina handia du, politika zure bizitzak. Gainera, politikan dabiltzanak meritu handia okatela. Badago politikako jendea desprestigiatzeko joera bat, baina uste, egon barrado parlamentu batean, parazkien produzioko azterketarako batzorde baten, meritua du. Eta horri jarraipena egiten gaztean nola ikusten dituzu? Politikarekiko interesa dute? Zure atalaia horretatik? Bueno, denetatik egingo da, ez? Baina, nik ez dut uste deskonexio handirik daunik. Gure garaian ere gazte guztiak ez zeuden interesatuta politikan. Batzutan adin bat daukagunok, batzukau mito batzuk ez. Gure garaian ere batzuk. Pentsatzen dugu atalaia horretatik azken aldian Katalunia beste konturik ez duzula ikusi. Nik eta beste askok, bai, baina lehen hautik ebagen eukan areako joera eta historikoa da Joera bai. Katalen arteko joera, baina bai. Berezik izuk zeharreman duzu Kataluniarekin, zer da Katalunia Martxelo Otamendirentzat? Martin Ugaldeak esaten zuen, Venezuelangatik, Venezuela zera ez bigarren aberria baizik eta beste aberria. Ez jerarkizatzeatik. Hori da. Beste aberria. Eta nuzet Euskaldun askorentzat Katalunia izan dela urte askotan beste aberri bat, eta orain da ispilu bat, da irakasbide bat,
da politika fakultate bat, da sendotasuna, duintasuna, gauz asko batera. Zer daukagu bai ikasteko besteak beste, Euskaldunok, haien gandik? Azken aldi honetan ez dabiltza oso bateratxu, baina oraintxu arte oso batera jardun dutela, eta oso zori hartutela bere haien herriaren hortasuna, haiek nik independentziaren gimnasioak deitzen diet. Eta orduan dituzte azkeneko 10-15 urteetan independentziaren gimnasioak eratu, iriki jendea eraman da jendeari erakutsi zer den hori ez. Azken aldi honetan, pixkat okerrago dabiltza, eta gero daukate, ez dira konpontzen ez, urte askotan izan dute, batasun jardun bat izan dute, oso batera jardun dute, herritar asko animatu dituzte, eta hori dabiltza ulergarria da, gertatzen nahi dira, baina alderdien arteko sastraitan da hori komplikatu da. Eskatuko diogu berari iragarle lanak egiteko kasu honetan. Ze panorama aurre ikusten diozu Kataluniako prozesuari? Ze gertatuko da alegia? Bueno, lehendaitzi berten ados jarri gutxieneko batzu zen. Eta uste dut urrengo egunetan, astetan, eraki behar dutela zen izango den presidentea. Eta presidente ezin izango da zupetuta hon bat izan, edo turul izan liteke kalean daulako ja, baina uste dute zaila daukate, baina oinarrizkoa, bestela hori gertatu delako iritsi direnean da batasuna. Bakoitzak holakoetan negoziazioetan utzi beharko du zati bat akordiotik kanpo, eta gero jabetu daitezela iritsi direla 147, 148 izatera sekulako lan hain da, eta uste eta azkeneko hileta hauetan neolitekela etxipen pixka bat periferian, gauza da alderdietan daudenak, ez baina, alderdietan daude 110, ez duzia dago alderditik kanpo, ez. Eta ezin da zapuztu urte askotan jendeak induen lana, iman dion dedikazioa, ilusioa, eta tentuz, abiltzala tentuz. Zuk berrian igandetan iritzi sailean enbaixada bila tartean idazten duzu? Gure enbaixadak urruti daude, ni optimismo zabaten jarri nuen enbaixade bila, baina nire benetako afizioa bizitza honetan enbaixador izatea da. Nazio batuen erakundean, ikusita ja Phil Collins eta Eric Claptonekin ezin dudela belodromoan kontzertuek eman, ez nik ez etalako balio, baizik eta belodromo horretan daulako beti. Hori da. Eta horretik ezin dut amets hori beti belodromoakoa. Hortxe dago. Hala ere, enbaixada bila berrian ezaratzu bakarrik aritzen? Ez, bizen aitzen da gurekin. Bizen partal. Bilaueko zuzendaria dena. Baina izan nahi du nazio batuen erakundean enbaixador, eta nola espainolekin ezinezkoa den, nire esperantzatzen euskaldunekin, baina ez para pixkat moitzen emerito izango nahi, enbaixador emeritoa. Bizen partal esan duzu? Bai, Bizen partal. Eta da, Bilaweb atariko. Katalunian dagoen atari informatibo bisitatuna eta garrantzitsunaren zuzendaria da, eta gure espaldiko launa. Ea hau ezaguna egiten zaizun, Martxelo. Eso, Marcelo, yo quería recordarte de las muchas cosas que hemos vivido en tu país y en este país mío que tanto quieres y que tanto te quiere. Quería recordarte un día difícil como fue el 11M, del cual acabamos incluso escribiendo un libro. Aquel día recuerdo una cosa que me impactó mucho, que fue tu decisión, tu capacidad, tu valentía y sobre todo esa idea que tienes de que Berria, como periódico de los vascos, tiene que ser un periódico que actúa como un periódico global. Recuerdo cómo me impresionó cuando decidiste enviar a una persona a Londres, porque allá estaban las fuentes del desmentimiento de que no era ETA, de que era Al-Qaeda como decía. Siempre ha sido un maestro para muchos de nosotros, una persona que representa la dignidad del periodismo, pero me gustaría recordar esta profesionalidad que hace de ti una persona tan especial. Paperak inbertitu daude, irakasleak, azetari irakasleak bizenekin asko ikasi dugu, baina egia da, erabaki bat hartu genuela, eta egun hartan sortu nuen esaldi bat, gero kola hundia indura gure perekoen zen, lankide batean izatea, eraki bat hartu behar dira kazetaritzan, batetik estera egunkaritan. Eta zen, joan etxera, plantxatu kuleroak, eta bitartean guk erosiko dugu hegazkin bat, eta hotel bat. Joan etxera, kazetari bat izan nire bulegon, joan atxaldeko 6etan. Joan etxera, plantxatu kuleroak, esateko modu bada, plantxatu kuleroak, eta bihar goizean, ateako zara Miarritzetik Londresean. Eta hoxe bera zanion beste batei, ura zen, joateko Londresea, Iturrien kontorrekin. Iritsi zelako Londresea,
M11-aren atentatuaren agiri bat esantzuna hori jihadistena zela. Eta hori esan gero, Londres, ondatatzen bat zeigu jokaldia oso-ondo, geziatatzen bat zeigu, 300 euro. Guazen. Eta gauzara gertatu zen Mubarak. Mubarak Egiptoko presidenteak emantzun prensarroko bat, CNN-ek zuzenen emantzuna inglesera itzulita eta esan zuen, nik hemen segituko dut betirako nerbitzitza utzirako eta esan nion eburu hori. Honek ditu segituko. Deitu nion lankide batei, munduako beste lankide batei esan nion. Goratu zesan nion ainarari, orain zuri esango izut. Joan etxera, plantxatu kuleroak, eta bitartean bilatuko izugu. Hegazkin, txartela, hotela eta itzultzaile bat edo interpretari bat arabieratik inglesera. Euskaldunon egunkaria 2003ko otsailaren 20a eta egun beltz ark aldatu zuen zure ibilbide profesionala eta pertsonala ere, bai? Bai, eman zigun bilatzen ez genuen protagonismo bat, ez? Gu lehenagotik geneiko proiektu publikoa neukan, baina guatzen ez. Nik Azpeitian eman nuen hitzaldi bat bezperan, eta bukatutako antzolatzaileak esan ziaten hau ere oso politiari Claptonena kantau. Tears in Heaven. Eta esan ziaten irten dakon kontuz, bado jendea hemen ingurun ezautzen ez duguna, eta tala da. Zeuden batzuko zeukaten lepo aldututa, altxata, otxailatzen, zeukaten gorra amerikanoetako bat. Eta, bueno, basordea tartu genuen, gure atzetik etorri ziren, gero kotxen sartu nintzen, Tolosa tortzeko, eta Azpeitiatik Tolosa bitarteko bideo hortan, ingiziaten auto sandwich bat, aurretik zijoan auto kamuflatu bat, nini joan, eta beste. Baina nire lehen aipatu da inozentzia horren, senda ezin horren barruan, orduan bat zeuden mugikorrak autoan, 2003an ibonekan mugikorra. Eta etxane bat zeon, da ni, ez nion hori deitu telefonetza esateko aizu, dauzkat poliziak aurretik, atzetik, pentsatu nuen, bueno, nahiko duten nabarmendu ikustarazi. Hor daudela eta? Atzetik ditu dela, baina sekulan ez duen pensatu egunkari itxeko zutenik, are gutxiago atxilotuko dituzten, eta niko nintzen etxea, etxen orduan bakarri neon, faldu nun, txukondu nun, zukaldea, eta oia, sartu nintzen, eta goizuko ordu baten, eman zuten kolpe bat etxeko atean, esan zuten gaztelera Zabara Guardia Zibil, iriki nun, jarri zaten pistola bat metro bateko distantziarekin, burun paren, eta jarri eskuburdinak, eta gero hasi zen ja, noria bat hasi zen, bost ordu etxean miaketa batekin, bost ordu lanean miaketa batekin, nekin batera, nik orduan ez dekin, baina nekin batera beste bederatzi atxilotu, eta bost egun garzilaren esku, eta, bueno, ezaguna dena. Eta orduan, horren harira egintzen Donostian inoiz egin den manifestaziorik jendetsuena. Bai, larun bata zen, gu atxilotuta geunden, nik tortura saio gogorrenak larun batean izan ditun, orduan kalkulatu eta zurazkin manifestazio horren ondoren, ezakit ondorioz, baina gogorrenak egun hortan izan ziren, baina, bueno, nik kartzelatik nio nintzen 5 egun atxilotuta, gero 4 ordu kartzelan, zoritxarrez beste batzuk kartzelan zaitu zuten, Jomerito Arraldaik, Iñaki Uriak, Xabier Oleagak, Txemozmentik kartzelan zaitu zuten, nik kaleaten nintzen, ere zenideko 30.000 euro ordainduta, eta jarri zaten eskutan egunkari bat, nik ezautzen nuen egunero tokuzako, baina ez egunero nazional bat. Eta ikusi dutun irudi hauek, eta nik ez duen sekulan pensatu gure itxiran ikatik horre beste jende bilduko zenik ez. Eta, bueno, goz oskartuta gaude orduan eta orain, bai manifestazio horietan, Bilbon izan dago beste batzuetan, bai dirua eman zigutenei, baita ere sinistu zigutenei. Hortanta da jendeak sinistea zuk salaketa egiten zuenan, da ni gu hortan oso oskartuta gaude eta ezin dugu itzuli. 5 egunezin komunikatuta egon zinen, bai. Torturatu egin zintuzten. Bai. 15 urte pasata gero ze gorputzaldirekin hitz egiten duzu torturei buruz? Bueno, ez zait asko aldatzen aldarte, baina izaera da. Grisa? Izaera da, bai. Da kontatzen dut, gainera builatu gabeko terapiat izan nun, beste zoritxarrez lehen ipatu den dutzela, Xabier Oleagak, Iñaki Uria, Jomerito Arraldaik, Txemozmentik kartzelan zauden, beraz haiek ere torturatu zituzten, zini haiek nintzen 3-4 orduz, kontatu ziaten, zegarin ziaten, haiek barruan zauden ikanpoan neon, nik hartu nuen den hori kontatzeko lana, eta orduan ez dintzen gelditu hilabete batzutan, ez dintzen gelditu batetik bestera. Debekatuta neukan Pirinioetatik gora pasatzea, horrek eragin zuen nazioarteko komunikabidezko tortzea gurera, Europako, Estatu Batuetako eta Hego Amerikako egunkari eta telebizio nagusiak etorri ziren gure gana. Ez zintzutelako sinistu, 2003 urtean, euskarazko egunkari bakar bat iztea, baina ere gutxiago oraindik atxilotzea eta torturatzea enpresa hortako, egunkari hortako direktibok. Eta etortzen ziren gure gana, zata izu konta idazuneri, irakurri diet, ni hortain zen Washington Posten, baina orain kontatu idazuneri, arpegira, ezin dugu sinistu Europan hau gertatzen. Eta zer kontatzen zenuen zuk? Kontatzen dituen torturan gertatutako, tortura aldian gertatutako. Zu sartzen zara area eta Garzilak esate izu aurreneko momentutik, hau Guardia Zibila da.
alegia, aztu beste arau batzuk, eolitezken beste esku batzuk. Hau da, guarzila. Eta esaten zute, bidai honek 5 egun irauten du, aurreko gogorra da, bigarrena gogorragoa da, hirugarrena gogorra da, tegia da. Gero ikusten duzu, daula progresio bat gogortasunean, eta esaten zute bukaran, eta hemen denek kantatzen dute. Beraz, zuk zenbatetan lan kantatu, gutxiago sofretuko duzu, eta guk ere lan gutxiago ingo du. Eta horrela da gradualidade bat. Haiek bilatzen dutena da zu trapu zar bat izatea, zuk zure burua trapu zartzat hartzea, eta resistentzia guztik kentzea ez. Ni kazetaria naiz, kazetariak Mendebaldeko legedian daukagu eskubidea gure iturri buruz informazioa emateko, ez kontatzeko albistea nola gestionatzen ditugun, hori da sekreto profesional bat. Eta ni lehenagotik egin itxizuten, egunkaria bezain justuki itxizuten egin. Baina egineko direktiboak atxilotu zituzenean ezaguna zen ez zituzera torturatu. Eta pentsatzen bueno, ni ez naute torturatuko ez, baina azten da gero torturak azten dira lehen aipatu den bezala gradualidade horrekin. Eta nik aurreneko biehunetan pasanun, biehunetan esanez, ez du deklaratu nahi, daukat eskubidea ez deklaratzeko, herritar guzti daukatena. Nik gainera daukat eskubidea ez esateko galdetzen izaten, nire kasuan bereziki nik urte batzu lehenago nituenetarekin tako zundaritzik elkarrizketa batzuk, horien inguruko nola iristen ziren, nola kontaktatzen zaituzten, nola kontaktatzen dituzun, nun zauden, nun iten diren, zeinekin iten diren, guzti horiek babesa daukagu, kazetari babesa daukagu, legearen babesa daukagu, sekreto profesionala izan horretan ez. Eta hori urratu nahi zuten, eta lortu arte bat zuten ez ziren gelditu. Zer galdu genuen Euskaldunok egunkariaren itxierarekin? Bueno, galdu genuen, Euskaldun egunkaria bera galdu genuen, ez? Eta hori ez da itzuliko. Beste gauza bat daukagu orain, antza handia dukana, baina ura ez da itzuliko. Eta Euskaldun egunkaria izan zen, Euskararen historian azkeneko 40 haietan ikastolen sorrerarekin, gaueskolen sorrerarekin, EITB-ren sorrerarekin, herri aldizkarien sorrerarekin, eta gero Euskaldun egunkari izan zen, Euskal kulturan zeuden, Euskarazko produkzioan zeuden, ez begietako ninietako bat, ez? Jende asko maite zuen, horretik joan zen horren beste jende gure aldeko ekitalditara eta itxiranen kontrako manifestazioetara. Gero egunero etorri zen, egunero jabazen Tolosaldean lekuko aldizkari edo egunkari modua, baina egunero nazionala eta orain berria. Orain berria nola dago, Martxelo? Bueno, ni hemen nagoela ondo, ni kanpo nagoenean oso ondo funtzionatzen du orkestak, zuzendari gabe gure orkestan musikari bikaina euskagulako. Eta orduan, orkesta baten aukeratu behar izatekotan, hobe izatea kaskarra zuzendaria eta ez musikoak. Zuzendari hon batek musiko kaskarrekin izan duz errein, baina musiko honek zuzendari kaskar batekin, ni bezalako zuzendari kaskar batekin oso sintonia hona jotzen dute eta hori da. Alegia? Herria ondo dago, osasunarekin dago, baina kezkatu eta etorkizunari begira, eta etorkizunari bermatu behar dugu etorkizuna, gurea eta euskarazko mediona, eta bueno, hortan gaude. Norengan dago geroa? Zuregan. Hori da berriaren Zuregan dago geroa. Apuntatu ondo, geroa, zugan. Informazioa eskubide bada. Askatasuna egon dadin, zer gertatzen den jakin behar dugu. Mundua den korapiloa ulertzeko, beharrezkoak dira tresnak. Tresna independenteak. Kazetariak, erredakzioak. Informaziorik gabeko gizartea gizarte lotua da. Iluntasunera kondenatua. Gogorki, krudelki, erremediorik gabe. Non, zer, nork, nola, zergatik, zertarako, funtsezko galderak dira. Hilala bizikoak. Eta komunitate guztiek daukate mundua beren hizkuntzaren kristaletik ikusi eta kontatu beharra. Eta eskubidea. Geuk ere Euskaldunok eskubidea dugu geure mundua ezagutzeko. Zer jakin behar du jendeak, Martxelo? Zer esan nahi diozu? Bueno, irakurleari? Gero azugan kanpaina hori abiatu dugula bermatzeko etorkizun garbia eta argia ez daukan proiektu bat, Euskararen proiektu bezala, eta gu gaina dukeu komunikabideen krisi hori ez dakeu ze gertatukoen paperarekin, ez den gertatuko beti hilkanpaiak entzuten ari gara horren dela marrute, eta nik ez dut ikusten hilkutxa horrendik jende gutxiago ikusten dute lizan hori, baina ez dut horrendik ikusten ez dute hilkutxa ikusten, eta gu nahi duguna da, gure etorkizuna bermatu, gero azuan kanpainaren bitartez, jendeari izaten duguna da, ados balin bat zaude gurekin esaten dugunean garrantzitsua dela, bide hortan ikusten bezala, garrantzitsua euskarazko medioak, eta kasu honetan euskarazko egunkari sendo bat eukitzea, independiente izango dena, bere buruaren jabe izango dena, eta erronka berrietara ondo egokitu dena, lagundu guzu. Gu dauzkau berria lagun
gorputza, berria lagun arpidunak, dauzkau bezalako berria lagunak, eta gero berria lagun iragarleak. Eta, bueno, batipatari gara ez arpide daitza daukatanekin, baizik eta, bueno, internetetik jasotzuten. Interneten bi aukera daude, edo itxiten dugu eta kobratu, edo ez kobratu, euskarari kalte ingo nioke kobratuta, gure lanari ere kalte ingo nioke, eta horren eroki duna da jendea eskatzea. Egin zaitez berria lagun, eta indezagun denon arten komunikabide sendo bat, garai berritara egokituko dena, eta garai berriei gainera begietara behiratuko dira. Berria.eusen sartuta zure mezua, hortxe azpian, txaka, beti irakurri. Gero azugan.